egiteko gaude. Egon ginean, egongo gera, eta hemen etorkizuna gure esku dago. Zer egin nahi dute? Erreforma. Ze klasetako erreforma. Beti, danak langileen aurkako erreforma. Langileen aurkako erreforma. Negoziazion, garbi izan beharra dago. Arazoa ez da langabezia. Langabezia erabiltzen dute langileak disiplinatzeko. Langabezia ez da fenomeno atmosferiko bat. Langabezia sortu eta bultzatu egin langileok tolesteko eta doblegatzeko. Negoziazio kolektiboaren erreforma. Ondo gaude. Madriden negoziatu behar badituzte gure lan baldintzak primeran gaude. Esaten dute mileuristak direla arazoak. Gaur, Euskal Herrian eta Espainian noski jende asko dago, asko fantazaiona 1000 eurotara iristeko. Baina asko, Eta lanaldi partziala. Zer esaten dute? Baina esan dudan bezala, hemen alternatiba badago. Hemen hiru, N, ST, SK, LAB, eta ELA horretarako prest gaude. Borrokarako prest gaude. Galtzen den borroka bakarra, ematen ez den borroka da. Gainontzeko borroka guztiak irabazteko dira. Klase borroka. Bai, gu diferentea gea, beste klase bat gea. Gehiengoa, langileria, langile klasea. Eben, guri dagokigu borrokatzea. Gainontzekoak gustora eta pozik daude. Ondo boakie, guri borrokari gabeko sindikalismoa, babarrunik gabeko babajan bat bezalakoa da. Beraz, eutsi goiari, gora Euskal Herria sozialista eta gora gu dagundarra!
eragile lideran borroka